tam wsiadamy, tu wysiadamy. Jak tylko tutaj gdzieś będą wysiadać. Leire, zu ari zara, Ukrainatik, gerratik iesi, datozenen errealitatea albistegitan kontatzen, zen moduzko esperientzia izaten ari da. Hona iritsi eta hemen aurkitu genuen errealitate hau ikaragarria izan zen. Hau da, muga horretara joan eta ikusi genituen familiak nola emakume hauek, ama hauek, euren seme-alabekin bertatik irtetzen ziren. Hau da, belaunaldi, familia bereko, agian hiru belaunaldi ere, hiru emakume belaunaldi ere eskutik helduta ikusi genituen euren maletekin muga hori gurutzatzen eta benetan ikaragarria izan da. Hau da, aurkitu duzun, harrera zentrurik handienetako bat, merkatal zentru bat, ieslarientzat laguntza ematen. Zer da, nola funtzionatzen du honek? Ideia bat egin ezazuen, Korzoan herri honek 600 bat biztanle ditu, eta une honetan hemen barruan 7.000 errefuxiatu inguru daude. Edabidei dagoeneko ez digute uzten barrura sartzen, baina barrura sartzeko aukera izan dugu, eta bertan ikusi dugu herri handi baten modukoa dela, bertan haurtzaindegia dago, osasun zentroa daukate, boluntarioak etengabe ari dira lanean, ez betetako pasilloak aurkitu ditugu, janaria eskaintzen diete, botikak, jostailuak, denetarik dago, ikaragarria da benetan voluntarioak egiten ari den lan guzti hau. Ze usten dute atzean? Zer kontatzen dizuete? Asteko ikusten ditugu pare bat maletarekin iristen direla, eta esaten digute, hau da, nikan bertan lan utzi behar izan dut, gazte asko ikusten ditugu euren ikasketak utzi behar izan dituztenak, euren senideak utzi behar izan dituzte, gogoratu, 18 eta 60 urte bitarteko gizonezkoek ez daukate aukerarik, Ukrainatik alde egiteko, berazan geratu dira euren senarrak, semeak, aitak. Hau da, ona etortzen dira pare bat poltsatxorekin, eta hemen zer gabe, hau da, dena atzean uzten ari dira. Horrelako egoeretan beti esaten da, ikusten dela gizakiaren alderik onena eta txarrena. Onena, elkartasuna, eta txarrena ez dakit ikusi duzuen. Batez ere, Ukrainatik iesean datozen horientzat, baina atzerritarrak direnentzat. Hau da, Ukraina bizi ziren atzerritar horiek kontatu digute muga igaro alizateko diskriminazioa jasan dutela. Hau da, lehentasuna beti ere Ukrainarrak kanpora ateratzea izan dela, eta askoke orduak eta orduak igaro behar izan dituzten muga horretan, gainera hemen egiten duen hotzarekin, 0-tik 4-5 gradura egoten dira kalean orduak eta orduak pasa behar izaten dituzte, eta ondoren ere salatzen dute zailtasunak izaten dituztela Europako beste herrialde batzuetara iristeko. Guk harrera gune hauetan autobusak jartzen dizkiete, Europan adibidez Alemaniara edota Frantziara joan alizateko, eta Ukrainako pasaportea dutenek ez dute ordaindu behar garraio hori, baina gainontzekoek bai, eta benetan gogorra da, nola geltokietan familiak ikusi ditugu, bai Vietnamgoak, Marokokoak, Txinakoak, hainbat lurraldetakoak bertan botata, hau da, inolako laguntzari gabe.